Gipuzkoako landa ingurunearen iraunkortasuna sustatzeko eta bermatzeko helburuarekin lanean dihardu Landaola Federazioak. Orain, landa garapeneko proiektuei errekonozimendua egin asmoz, Landaola sarien 9. edizioa antolatu du. Ongi etorri, guztioik Zaragosti kulturgune honetara, Mendarok hartu du aurtengo honetan Landaola sarien 9. edizioa. Dakizuenez, Gipuzkoako landa eremuan egiten den lana balioan jartzeko eta aitortzeko egiten den sari banaketa ekitaldia da. Landaola Federazioak urtero antolatzen dituen sari hauen helburua argia da. Proiektu eredugarriak, ekimen berritzaileak eta pertsona konprometituak ikusgarri egitea. Gure lurraldean landa eremuak duen garrantzia askotan aipatzen dugu, bai kulturan, elikaduran, paisaian eta komunitatearen oinarria ere bada. Baina horrez gain etorkizuneko aukeren espazioa ere bada, berrikuntzarako, elkarlanerako eta bizitzeko beste modu batzuk garatzeko gunean eskaintzen du honek. Gaurko saria badegu gainera, aipatu nahi dugun zerbait. 2026. urtea, Nazio Batuen Erakundeak landa eremuko emakumearen urtea izendatu du, eta urten erakunde pribatuen kategorian hautatu diren proiektu guztien atzean emakume ekintzaileak daude. Horrek erakusten du landa eremuan emakumeek egiten duzuen lanak duen balioa eta egin beharreko aitortza ere. Beraz, gaur hemen sarituko diren ekimen guztiez gain, landa eremuan lan egiten duzuen emakume guztioi ere aitortza egin dizuegu. Gaur, esan bezala, ekitaldian 4 sari banatuko dira, erakunde pribatuaren saria, erakunde publikoaren saria, emakumeak landa eremuan saria eta urteetako ibilbideari saria. Gaur sariak baino gehiago ospatzen duguna lurralde oso baten lana eta konpromisoa da. Ekitaldiari hasiera emateko eta ekitaldiaren muina diren sariak eta hautagaiak ezagutu aurretik baina, administrazio publikoetako ordezkariak hemen ditugu beste urte batez ere eta hauei eman nahi diete hitza. Hasteko esan dizuegu gaurko honetan Mendaron gaudela, beraz bertako alkatea Enetz Ezenarro jauna gonbidatu nahi dut senatokira, berak ongi etorri eman diezagun. Enetz Ezenarro, nahi duzunean. Egunon, asko ikusten da. Egunon, eguardion, ongi torri, izarok esan da bezala ongi torri guztioi gure horira Mendarora. Ohore ondia da Mendarorentzat Landaola sarien 9. edizioaren sari banaketa gure herrian egitea aukeratu izana. Eta, eskerrak ere eman nahi bizkizueke, lehenengo sektorean bertan edo lehenengo sektorearen alde egunero lan eskerga egiten duzuen erakunde, landa garapen agentzia, elkarte, norbanako eta bestelako guzti bai hemen gaur elkartu zeraten hoi eta bai torre ez dirari ere jakina. Hitz batzuk idatzi ditut eta pixkaten nirako dut. Bizikaren mundu honetan ikusten ari gara, handia txikia nola zapaltzen duen, modu bortitzean eta inolako lotzarik gabe, botere ekonomiko eta interese handien mesedetan askotan, azkenengo eta egunetan oso garbi ikusten den moduan. Azken finean inolako legerik errespetatu gabe, arraina handiak txikia nola jaten duen ikusten dugu. Baina guk beste bide bat aukeratu nahi dugu eta aukeratzen dugu txikien aldekoa. Herri txikien eta lehen sektore txiki baten alde egin nahi dugu. Komunitate txiki honen etorkizunaren alde egin nahi dugu. Hiri eta herri handiek aspaldian jende eta baliabideak euren inguruan pilatzen dituzte. Aukerak, zerbitzuak, inbertsioak eta azpiegiturak gero eta gehiago kontzentratzen dira gune handi hauen inguruan. Eta horrek ondorio zuzena du. Herri txikiak ustu egiten dira, gazteak badoaz eta tokiko jarduerak ahuldu egiten dira. Logika horrek badu bere inertzia, handiagoa dena erakargarrioa bihurtzen du
eta erakargarriagoa dena, poliki gero eta handiagoa da. Baina dinamika horrek arrisku bat ere badakar. Lurraldearen oreka haustea eta komunitate txikien bizitasuna galtzea askotan desagertzeraino. Horregatik, lehen sektoreari eta landa inguruneari ematen zaion aitortzak gaur hemen egiten ari geran bezala balio berezia du guretzat. Baserri batek martxan jarraitzea, ez da soilik jarduera ekonomiko bat mantentzea, herri bati bizia ematea ere bada. Tokiko ekoizle batek bere proiektua hemen garatzea erabakitzen duenean ez da soilik negozio bat. Lurraldearen aldeko apustu bat ere bada. Izan ere, herri txiki bat bizirik mantentzea ez baita gaur egunean kasualitate hutsa izaten, baizik eta erabaki kolektibo baten ondorioa baizik eta esan dela ez. Eta gaur, sari hauen bidez, erabaki hori berretsi nahi dugu. Handiek txikiak zabaltzen dituzten mundu honetan, guk txikia babestea erabakitzen dugu, eta uste dugu benetan hor dagoela gure indarra. Zorionak aldez aurretik sarien irabazlei eta guztioi eskerrik asko. Mila esker zuri, denetz zenako agenda. Eta ondoren, Landaolako lehendakaria den Eneko Maioz gonbidatu nahi dutuna oholtzara, berak ere hitz batzuk eskaini diezazkigun. Eneko, nahi duzunean. Egi dago, ez dela asko ikusten, bai. Mateu, kuarto batek dela. Bueno, eguerdion. Bueno, ze esango izuet, inetzek nahiko sarrera potentea egin digu. Azkenean, eskerrak eman Landaolatik, 9 urte badira Landaola saria antolatzen degula. Garbi daukagu olako gunetan protagonistak hautagai guztiak zeatela, eta benetan asko pozten gaitu hautagaien artean dagoen nerviosismo hori, zalantza horiek, ikusten degulako azkenen proiektu guztien atzean komunitatea dagoela, komunitatearen atzean pertsonak daudela, bizi estilo bat dagoela, eta landa ingurunea mantentzeko guretzako dirari zeatela, ez? Eta orduan hori da horako sarietan nolabait aipatu nahi duguna eta animatu zuei horako proiektuekin jarraitzea. Azkenean, askotan ohituta gaude gure arazoak beste batek konpondu behar ditugula eta konturatu behar dugu gure arazoak geok konpontzen ditugula eta hori baino satisfazio handia horik ez dagoela, eta uste dut landa ingurunea badela horren adibidez. Orduan, nire aldetik gutxi gehiago, zorionak hautagai guztiek, ez dut esango hoberenak irabazi dezala, oso zaila da, gero eta zailagoa, zorionez aukeratzea, eta, sarituei zorionak noski, baina baita ere hautagai guztiei, benetan zuen komunitateetan egiten dezuen lanagatik. Eskerrik asko. Esker, Moigoz jauna, egia esan askotarikoak dira Landaola sarietara aukeratu diren proiektu ezberdinak, bai pribatuen arloan, baita publikoen arloan ere, hauek guztiak ezagutzeko aukera izango dugu bideo batzuen bitartez, baina hori hemendik eta gutxira izango da. Orain, Gipuzkoako Foru Aldundiko nekazaritza eta lurralde orekako zuzendaria gonbidatu nahi dut, Joseba Aranburu, bera ere bertaratu da, eta orain Foru Aldundiari utziko diogu hitz batzuk egin dizazkigu. Eskerrik asko, onera Landaola sarieta gonbidatzeagatik eta badakizue danak, orain dela gutxi hasi naizela Foru Aldundin landa oreka berdeko departamentun zuzendari bezala, eta Landaola sari berri banuen eta baita Landaola berri. Azken finean udaletxeen egon da, egon naizelako zinegotzi bezala eta hor jaso ditutelako ezagutzak. Udalaren partetik jaso nuen ordizin delikatu zentroa, baserribideen ezagutza,
Aralarko mendilarrek baita, eta nekazaritza eta landa garapeneko ezagutza eukitzeko aukera izan nuen. Eta guen hemen datorkin dan ordezkarengatik, ez, Foru Aldundi bezala, sari hauek banatzea tokau zait, eta nahi deuna da, baloren jarri bai lehen sektorea, eta bai landa ingurunea. Beraiek lehen hau esan da bezala, beraiek bai dilako gure kultura, gure pasaia eta gure historia. Eta oso garrantzitsua da gaurko gizartearako laneru ingurume hauek babestea. Eta, baita eskertu nahi diet, hemen parte hartzen duten denei, ekimenean, eta nola ez, zoriondu idazlei aldez aurretik. Eta gertu daunez martxoak 8, eta iganden esaterako, eta emakumeak duen garrantzia sektorean, eta landaren moan, hori ere aitortzain nahi diot, eta, indiot, eta berak izan do bezala baita garrantzi daukelako emakumeak sektorean eta eukidolako. Eta, eskerrik asko, eta hemen bide lagun izango gaituzue. Egia da, argitasun handia daukagu hemen ostenatokian eta ilun etzaintuztegu ikusten. Gauzak diren bezala, administrazio ezberdinetako ordezkaritza zabala dugu lehen esan bezala, eta orain Eusko Jaurlaritzako landa garapenaren eta Europako politiken zuzendaria den Joseba Terreros gonbidatu nahi dut eskenatokira. Nahi duzunean, zeurea baitza. Egun on guztioi, alkatea, gainerako agintariak, landako kideak, eta hemen zaudeten guztioi. Egun on guztioi, eta eskerrak eman nahi dizkizue, gaur hemen etortzeko gonbidatzeagatik. Laugarrena hitz egiten duzunean, gainerako mezu guztiak esan da daude, beraz, laburra izaten saiatuko naiz. Paperarekin igo naiz, baina esan dienez, ez dut inoiz irakurtzen, baina gaur saiatuko naiz igual pizka bat irakurtzen, bale? Nire mezua bideratuta zegoen balorean ipintzeko gaurko sari guztiei, baina bereziki emakumeen sari horretara. Ez bakarrik hurrengo duanean martxoak 8 delako, baizik eta lehenengo izan duen bezala, aurten emakume nekazarien urtea goraipatzen delako. Eta arlo horretan, Eusko Jaurlaritzatik lanean ari gara landa garapen elkarteekin eta kasu honetan Benditekin programa batean bizibilizazio hori egiteko. Beraz, gaurko ekintza oso importantea da ere balore horiek mahai gainean ipintzeko. Landaula sariak 9. edizioa ospatzen dute eta urte hauetan guztietan erakutsi dute landa garapenean ez dela kontzeptu abstraktu bat. Proiektuetan eta egiten den gainerako lan guztien atzean pertsona daudela eta komunitateak daudela. Eusko Jaurlaritzatik lanean jarraituko dugu, landaren moan indartzen duten politikak gogortzen eta bultzatzen eta lehen sektorea babesten. Eta pasaden egunean entzun nuen esaldi bat hemen esango dizuet. Decía, nunca va a haber viento a favor para aquel que no sabe a dónde va. Gure aldetik guk uste dugu badakigula nora goazen eta bukatzeko mezu horrekin, beraz bakarrik esan behar dut zoriona gaur saria jasoko duzuen guztioi eta horrelako ekintzak eta horrelako proiektuak biratzen duzuen guztioi. Beraz, eskerrik asko guztioi eta zorionak sarituei.
Isker mila Treros jauna, berak argi dioen bezala landa eremuan ere gidaritza norabidea garbi eta argi izatea garrantzitsua da noski, baina uste dugu hori gaur egun Gipuzkoako lurraldean pentsat gauzatzen den zerbait badela. Bestela, zuek ere esango duzue orain aurkeztuko ditugun hautagaiak ezagutu ondoren. Lehenengo saria erakunde pribatuen saria da. Sari honek landa eremuan egiten diren ekimen ekonomiko eta sozial berritzaileak garatzen dituzten partikularren eta pribatuen lana etortzen du. Tokiko ekonomia indartuz eta lehen sektorearen etorkizunari ekarpena egiten diotenak. Lehen aipatu dugun bezala eta behin eta berriz esan den bezala hotza honen gainean, baina ez gara aspertuko hori esaten. Aurtengoan, kategoria honen atzean, hautatu diren proiektuen atzean, emakumeak daude. Beraz, horrek argi erakusten du emakumeen ekarpena gero eta handiagoa eta ikusgarriagoa dela, eta proiektu askoren atzekaldean daudela eta sustatzen dituztela proiektu hauek guztiak. Hau esan da, eta itzaspertu gehiagorik gabe, ezagutu ditzagun lehenik eta behin hautagaiak zeintzuk diren. Aurrera! Erakunde pribatuaren arloan, hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. Behemendi elkartearen eskutik, Bizi Iraun Oiartzungo baserritar elkartea. Bizi Iraun elkartearen xede nagusia, Oiartzungo nekazari eta abeltzainen sektoreko profesionalei laguntza ematea da. Horregatik, ezinbestekoak diren baserriak eta haiei lotutako jarduera eta bizimoduak jartzen ditu balioan elkarteak. Baserria, elikadura sistemaren oinarria dela ezin baita ahaztu. Helburua betetzeko, bi egitasmo esanguratsu jarri dira martxan. Alde batetik, herriko gazteentzako praktiken programa abiatu da. Lehen sektorea gertutik ezagutu dezaten. Eta bestetik, herriko baserrietan gizendutako txekorren haragia Oiartzunen bertan merkaturatzeko ekimena sortu da, bitartekaritza murrizten duen ekimena. Debagaraia elkartearen eskutik, Zubillaga hiltegia. Oñatiko Zubillaga hiltegiak animaliak errepidez garraiatzeko ibilgailuak garbitu eta desinfektatzeko zerbitzua aitzindaria jarri du martxan. Duela 6 urte indarrean sartu zen araudiaren ondorioz. Sektoreko profesionalek nahita ez desinfektatu behar dituzte ibilgailuak animaliak garraiatu ondoren. Horrexeatik eta lehen sektoreko profesionalei lana errazteko jarri dute proiektua martxan. Beraz, Zubillaga hiltegiak gaixotasun infekziosoen transmisio katea eteteko zerbitzua eta baserritarrek legea betetzeko gune hurbil eta eraginkorra eskaintzen ditu. Debemen elkartearen eskutik, Basagune Kontsumo Ekologiko elkartea. Basagune, Eibarren sortutako kontsumo elkarte ekologikoa da. Ohiko kontsumo ereduek elikadura ekologikorako sarbidea zailtzen dutenez, eta herritarrek alternatiba erreal eta hurbila izateko eta eskualdeko ekoizle ekologikoak merkaturatze bide egonkorrak edukitzeko sortu da Basagune. Beraz, proiektuari esker, kontsumo arduratsu eta jasangarriaren aldeko apostua sendotu da Eibarren. Baserritarren eta kontsumitzaileen arteko elkarlanetik eraikitako ekimena. Basagune, azalera handiko merkataritzaren logikatik kanpoko alternatiba baita. Goimen elkartearen eskutik, Basoberri Soraluze baserria, Ana Muñoa. Basoberri lurraren birmoldaketa sustatzeko eta ustiategi jasangarria sortzeko helburuarekin jaio zen. Eta horregatik, lurzoruaren osasuna eta biodibertsitatea lehenesten dira Basoberrin. Horren adibide garbia da Pinudi eremua nekazaritzarako lur emankor bihurtzeko abiatu duten eraldaketa prozesua. Baina gainera, Soraluze baserrian, fruitukultura eta basogintza jasangarria uztartzen dira. Tokiko produktuen aldeko apustua eta garaian garaiko kalitatezko ekoizpena eginik. Tolomendi elkartearen eskutik, Soronea, Miriam Saldias eta Igone Saldias.
Soronea produktu ekologikoak, osasuntsuak eta bertakoak eskaintzen dituen proiektua da. Beti ere, kontsumo arduratsua sustatzeko helburuarekin. Produktu horien artean dira barazkiak, fruta freskoa, arrautzak, kosmetika naturala eta garbitasun produktuak. Proiektua bi alderdik osatzen dute. Alde batetik, produktu ekologikoak bertan ekoizten diren Soronea baserria dago. Eta beste alde batetik, Tolosako denda fisikoa eta online salmenta kanala aurkitzen dira. Produktuak kontsumitzaileengana zuzenean eramateko. Gauzak horrela, ekoizpenaren eta kontsumoaren arteko distantzia laburtu eta gardentasuna eta konfiantza indartzen dira. Soronearen helburua, tokiko ekoizpena eta ingurumenarekiko errespetua nabarmenduta gertuko kontsumo jasangarria sustatzea baita. Urkome elkartearen eskutik, Luzaro, Errezilgo Azoka, Amaia Alberdi Elola. Errezilgo Azokak etapa berria hasi du Amaia Alberdirekin, Luzaro izenpean. Luzarok, Errezilgo eraldaketa zentroan elikadura jasangarria, tokiko ekonomiaren sustapena eta ingurumenaren zaintza uztartzen ditu. Hondakin gutxi sortzea eta bestela galduko liratekeen lehengaiei bigarren bizitza ematea baita proiektuaren ardatza. Horregatik, Luzaroren jarduera nagusia kontserba produktuen elaborazioa da, ekoizpen arduratsuarekin eta gertuko lehengaien erabilerarekin. Adibidez, soberakinak balioan jartzen dituen kontserbak sortzen ditu. Beraz, egunez egun, tokiko elikadura sistema jasangarriago baterantz, urrats sendoak ematen ditu Luzarok. Hauek hautagaiak eta Landaola 9. edizio honetako irabazlea da Biziraun Oiartzungo baserritarren elkartea. Zorionak! Saria emateko gonbidatu nahi dut Gipuzkoako Gobernu Aldundiko ordezkaria Joseba Aranburu eta Biziraun elkarteko ordezkaria Juan Luis Erretegi. Mesedez igo holtzara. Badator. Ikusi ere ez dugu egiten Joseba, baina bai. Badator Juan Luis, badator. Bueno, egunon, mila esker jarriagatik. Gure lehendakari jazen tortzekoa, Amaia, baina ez zekan etortzik eta ni etorrenaz. Biziraun sortu genuen, batez ere udale txikita harremanetan eta sortzeko gure. Bertako administratzaile guztut dugu landu berdula gehiena baserritarra. Izena berri jarri genion Biziraun. Ondela urte batzuk, bitz gutxituak ziren, bixi, iraun. Ne uste dugu, garrantzia handi bat dutela baserritan. Batetik bizitzeko, gutxieneko ekonomikoki iristea. Ez da, gauza handide eskartzen, gutxienez iristea. Iraun berriz, iraunkortasuna. Oso hitz polita da momentu honetan, leheno ez horren garrantzi, gaur honein iraunkortasuna berdu. Iraunkortasuna izateko berdugu, baserritarrak, egiten dugu lan hain berdugu guztua eta gozartzeko. Eta harta zoriontsu izango be. Eta bi zutabe hori beste gauz bat eskatzen duguna da osasuna. Osasunik ez bada ez gara ezer. Eta orduan, denei, ongi bizi, iraunkor izan, eta osasuna izan dadila denentzeka. Eskerrik asko. Zentzuzko hitzak inondik inola ere osasuna eta iraunkortasuna elkartzea ez da ez gauza makala eta zorionak bada Biziraun elkarteari eta jarraian erakunde publikoen saria banatuko dugu. Sari honek landa eremuan zerbitzu publikoak komunitatearen kohesioa eta
tokiko garapena indartzen dituzten administrazio eta erakundeen lana etortzen du. Ikus dezagun hautagaien inguruko bideoa. Aurrera! Erakunde publikoaren arloan, hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. Behemendi elkartearen eskutik, Igeldoko toki entitate txikia. Igeldo nekazal izaera, herri kontzientzia sendoa eta herri txiki baten antolaketa eta ohiturak dituen komunitatea da. Horregatik, eta Igeldok berak herriko errealitateari erantzuna emateko gaitasuna izan dezan, toki entitate txikia eratu da. Horrek zera ahalbidetzen du. Herritarren parte hartze aktiboarekin tokiko produktuak era autonomoan sustatzea eta gauzatzea. Entitatea ofizialki onartua izan ondoren, tokiko kudeaketa autonomoa indartu da. Horren adibide garbia da, 2025an lehen aldiz, Igeldok aurrekontu propioa lantzeko aukera eduki izana. Gauzak horrela, Igeldoko toki entitate txikia, komunitatearen antolaketa indarraren eta nortasun propioaren isla garbia da. Eta gaur, entitateari esker, Igeldo herria etorkizunera begira jarri daiteke. Deba Garaia elkartearen eskutik, Leintz Gatzagako udala, zerbitzu anitzeko eraikina. Leintz Gatzagako udalak, herritarren bizi kalitatea hobetzeko helburuarekin, zerbitzu anitzeko eraikina sortu du. Eraikin horrek, bizilagunentzat beharrezkoak diren zerbitzu berriak sortzea ahalbidetu du. Baina ez hori bakarrik, orain, eraiki bakar batean eskaintzen diren zerbitzuen zentralizazioari esker, energia aurrezpena sustatu baita. Gainera, belaunaldi ezberdinen arteko elkargunea sortu da herrian. Eraikinean bertan, liburutegia, bilera gelak eta euskaltegia topa daitezkeen bezala, ile apaindegi eta fisioterapeuta zerbitzuak, gaztetxoentzako lokala eta gimnasioa ere aurki daitezke eta. Ondorioz, eraikin berriak onura nabarmenak ekarri dizkio herriari eta landa eremuko udalerrietarako eredu bilakatu da. Debemen elkartearen eskutik, Itziarko auzo udala, eskola txikia. Itziarko auzo udalaren ekimenari eta azken 20 urteotako etengabeko lanari esker, 2026-27 ikasturtean, Itziarrek bere eskola txiki propioa izango du lehen aldiz. Herriko 12 urte bitarteko ikasleen hezkuntza, herrian bertan eskaintzea bermatuko da eskola txikiarekin. Baina horretaz gain, herrian eragin positibo nabarmena izango du, bai egunerokotasunean, bai herri izaeran eta baita komunitatearen sendotzean ere. Belaunaldien arteko transmisioa, ingunumenaren zaintza eta parekidetasuna izango dira eskolaren balio nagusiak. Hau da, Itziarko auzo udalak sustatzen dituen balioekin bat etorriko da hezkuntza proiektu berria. Eta beraz, biak, auzo udala eta eskola, elkar elikatu eta indartuko dira. Goimen elkartearen eskutik, Itsasoko herria, sindikatoa herri denda. Itsasoko Alegia auzoko sindikatoa dendak formatu berritzaile batekin zabaldu ditu ateak. Saltzailerik gabeko denda autonomoa sortu baitu herrian. Itsason bertan gertuko zerbitzua bermatzeko eta tokiko ekoizpenari irteera emateko jarri da martxan proiektua. Izan ere, gertuko zerbitzua funtsezkoa da herrian, eguneroko erosketak autorik hartu gabe egin ahal izateko. Gainera, ekoizleen eta bezeroen arteko elkargunea da denda. Ekoizleek zuzenean hornitzen dutelako, eta bazkideak edozein unetan sartu daitezkeelako. Beraz, sindikatoa denda tokiko ekoizpena balioan jartzeko, zerbitzuak hurbiltzeko eta komunitatearen kohesioa sendotzeko tresna eraginkorra da. Tolomendi elkartearen eskutik, Saiaz mankomunitatea. Saiaz mankomunitateak Albizturko, Beizamako, Bidania Goiatzeko
eta errezilgo herritarren ongizatea eta bizi kalitatea hobetzeko helburua du. Izan ere, udal bakoitzak bere kabuz bermatzeko zailtasunak izango lituzkeen zerbitzuak kudeatzen ditu mankomunitateak, eta zera erakusten du. Landa udalerri txikiek, elkarrekin lan eginda, zerbitzu publikoak modu eraginkor, hurbil eta iraunkorrean antolatzeko gaitasuna dutela. Saiazek, beraz, lurralde kohesioa indartzen du, herritaren ongizatea bermatzen laguntzen du eta landa bizitza duina posible dela erakusten du. Urkome elkartearen eskutik, Beizamako udala, Bizi Beizama proiektua. Beizamak, Gipuzkoako herririk txikienetako batek, Bizi Beizama proiektua sortu du. Despopulazioari eta etxebizitza faltari erantzuteko helburua duen proiektua. Herrian bizitzeaz gain, bertan lan egiteko aukera eskainiko du Bizi Beizaman ekimenak. Proiektuaren ardatz nagusia, lan eremuak edo tailerrak izango dituzten alokairu sozialeko 12 etxebizitza eraikitzea baita. Etxebizitzen eraikin berean, telelana, ekintzailetza edo artisautza bezalako jarduerak sustatuko dira. Nazioarteko aitortza jaso duen proiektuari esker, Beizama logela herri bihurtzea saihestuko da eta bertako ekonomia indartzeko funtseskoa izango da. Horrez gain, herrian dagoen etxebizitza eskaerari erantzuteko, Gipuzkoako Foru Aldundiak Etorlur sozietatearen bidez 4 etxebizitza tasatu eraikiko ditu. Erakunde publikoen Arloan, aurtengo sariduna da, Itxaso Herria Sindikatoa herri denda. Zorionak! Saria emateko, hontara gobidatu nahi dut, Mendaroko alkatea, Enez Zenarro jauna, eta gorka Sasi eta Itxaso herriko ordezkaria. Hementxe dugu, beraz aurrera hemen gorka ere eta Saria. Bueno, eskerrik asko, jende asko dauket eskertzeko eta bazpari idatzi eta ekarri dut. Lehenengo nola ez, eskerrik asko goimeni eta landaulari aitortza honengatik. Eta gero, etxetik hasiko naiz, nolabait proiektu hau garatzeko, diru laguntzak lortu genituen ez da, Next funtsitatik eta Foru Aldundiko parte hartze sailetik ere bai, eta hortan klabea dugu udal administraria Iker Lizardi, hemen dugu, eskerrik asko Iker. Baita ere udal arkitektoa aipatu nahi dut, Miriam Otamendi, halako toki goxoa eta egokitzeagatik, diseinatzeagatik. Eta baita ere, aholkulari bezala, proiektua martxan jartzeko garaian lagundu zigun Gorka Egia, eta bestetik aplikazio informatikoa garatu zuen Ilazki, Benio enpresakoa. Izan ere, denda honek berritzaile duena, uste dugu hori dela ez, aplikazio informatikoaren bidez, bezeroak modu autonoman erosketa egiten du, ekoizle ezberdin edo hornitzaile ezberdinen produktuak hartuta ere ordainketa bakarra egiten du, baina sistemak ordainketa hori banatzen du eta zuzenean iristen zaio ekoizle bakoitzari. Horregatik, dendak kudeatzen duen elkarteak ez dauka gestio lan hori egin beharrik, zuzenean ekoizle bakoitzari dagokiolako, bai gaina tiket baieko zearekin, agiriarekin eta dena beharran bezala. Eta gero, nola ez, dendako oinarri ditugun herriko ekoizleak, 5 ekoizleek eta 3 artisau proiektu ditugu baita herrian, hoiei ere eskerrik asko, eta gero denda osatzeko ditugu, hor argazkian ere ikusi dira ez, apaletan produktu diferente asko ditugula. Batetik, eskualde mailako biziola kooperatibak, astean bitan hornitzen digu denda, eta herrian ez ditugun produktuak
bai, arroza edo lekariak eta horrelakoak, eta bertan ez dugun fruta ere, hornitzen digu astean 2 aldiz, eta beti ere jasangarritasun eta gertutasun irizpideak kontutan izan da. Baita ere, oinarrizko produktuak eskaintzen dizkigu baita, Ormaiztegiko Maria Eugenia dendak, eta, gero aipatuko dut, momentu honetan 77 bazkide gaudela, 77 familia, eta bazkide horietako batzuk modu bolondresean irikitzen dute larun batero denda edonorentzako. Bestela, esan den bezala, bazkideok nahi dugun edozein ordutan sartzeko aukera daukagu, eta baino, larun batetan bazkidea ez diren ere denda irikita dagoa. 11:00-etatik ordu batetara larun batero. Bazkide bolondresek egiten dutelako lan hori. Eta orduan, gonbidatu nahi zaituztegu, denda ezagutzera, bai larun bateko ordutegi hortan, eta bestela ere jarri gurekin harremanetan, eta erakusteko prest eta gustoz dendaren funtzionamentua nola den, eta nola garatu dugun proiektua. Eta gu bere garaian izan ginen, aurretik ere, bai, Igeldon ere bai izan ginen, denda ikusten da beste hainbat, eta orduan nahi dezuenak denda ezagutu, eta barruko tripak ere, etorri lasai eta ongi etorriak izango zarete. Mila esker. Zorionak itxasoeriko proiektu honi eta zure ere bai Gorka Sasi eta Itzoien gatik. Lehenengo 2 sariak eman ditugu eta azkeneko 2, baina benetan kuttunak direnak geratzen zaizkigu. Hurrengo saria ere oso berezia da. Emakumeak landa eremuan saria. Landa eremuetan emakumeak egiten duten lana guztiok dakigu ikusezina izan dela urte luzez, baina bai funtsezkoa komunitatearen biziraupenerako. Sari honek emakumeek duten lidergoa, ekintzailetza eta konpromisoa aitortu nahi ditu. Ikus dezagun bada guztiok batera, nor den aurtengo sariduna. Aurrera! Emakumeak landa eremuan saria. Sari honekin, landa eremuan emakumeek eta emakumeen elkarteek egindako lan eskerga nabarmendu nahi da. Itzalean gelditu den esfortzua azaleratzeko. Honela, Landaola sariaren 9. edizio honetako irabazlea, Maitane Beristain Salegi da. Maitane Beristain Salegi, Itziarko Lastur auzoan bizi eta lan egiten duen landa emakumea da. 2004an, Lasturko aterpetxearen kudeaketan murgildu zen, eta ordutik, egunez egun, taberna eta landetxearen ardurari ere eutsi dio. Hau da, auzoaren bihotzean kokatutako zerbitzu sareari. Ostatu zerbitzua eskaintzeaz gain, Maitanek bisitariak hartu, auzoaren historia, kultura, ohiturak eta ingurunea ezagutarazi, bisita gidatuak eta tailerrak antolatu, eta espazio komun eta publikoak aktibo mantentzen laguntzen du. Horri esker, Lastur, harremanak sortzen diren espazio bizia da, bai auzotarrentzat eta baita kanpotik datoztenentzat ere. Gainera, ama izan den bitartean, eta beraz, landa eremuko emakume askoren errealitatean ikusten den bezala, Maitanek landetxeko lana eta komunitatearekiko konpromisoa zaintza lanekin uztartzen jakindu. Aipatzekoa da, gainera, 2018an Ainoa Gallardo ekintzailearekin batera, emakumeek osatutako kooperatiba sortu zuela, lanaren antolaketa partekatuagoa eta iraunkorragoa bilakatzeko. Izan ere, emakumeak askotan, bakardadean eta lan karga handiarekin aritzen baitira landa eremuan. Baina kooperatibaren bidez, jarduerak eta esperientziak elkarlanean garatzen dituzte. Beraz, Maitane, landa emakumeek komunitate oso baten orekan eta biziraupenean duten eraginaren adibide garbia da. Eta sarien 9. edizio honetan beraz, emakumeak landa eremuan sariduna Maitane Beristain da. Zorionak Maitane, zarrozona, saria ematen Eusko Jaurlaritzako ordezkaria Joseba Terreros jauna.
Hemen dugu Joseba, Maitanen, zaitugu ikusten, bai, pasatoz, oso ondo. Ostras! Bueno, agurtzale, zurekin zuzentzen naiz. Lehenengo, eskerrak emateko, esan izun, deitu zenidarerako rekonozimentu hiri izan daia saritua zenten nintzela. Oso da etorren naiz gaur, ospatzera. Eta, bueno, oso pesatxo hartu dut, así que, bueno, bana horrera. Eskerrak danei, nik apustu bat egin nuan ez, 2004 hortan, bide luza izan da, politiare bai, gora beratzuare bai, baina argi daukadana da egoskorra naiz eta temosoare bai, baina bakarrik ezin dara proiektu guzti honetan aurrera egin. Nik bidean asko ezagutu ditut, laguntzare asko jaso dut, Deremetik hasiko naiz, Maitere gaur aspaldi ikusi gabe ikusi dut, Arantxare hemen dago, eta gertuenera jonda etxetik hasiko naiz, postu honetan bizimodua, biziera aukeratzen dierako, nik apostu ere egin dut eta beti gertuko hauen babesa handia sentitu dut. Etxekoana, familiana, semena, gizonak, hemen daude nire bai. Gero Bixente ere hor etorri da, 16 urtetik ezagutu ninduen eta asko erakutsi, asko lagundu, gure gora berak ere esaten ditugu, baina gaur ere hemen daukat ondoan, babesa handia niretzako, Ainhoa, 2018an kooperatiba sortu genuen, Donostiatik ez, Gasturra nio etorrita, bion arteko kooperatiba hau sortu eta proiektu berriekin aurrera goaz, ilusioakin, maite dugun inguru hortan, eta beste asko hor ditu baita, lantalde guztia, zebau talde lan bada, eta eskerrak ematea beti nire gora berako guzti hauetan ondoan izateagatik, benetan, eta danei eskerrak, ze batzuk hemen gaude, baina ez da errexea lan eremu hortan jarraitzea, proiektuak ilusio handiakin egiten dira, lan pila bat egiten da, eta askotan gero ikusgarritasuna txikia da, orduan baita eskertza, olako rekonozimentuak eta egiteagatik. Eta eskerrik asko danak eta zorionak baita. Zorionak Maitane inondik inora merezitako, ondo merezitako saria eta zein garrantzitsua den horrelako proiektuei ikusgarritasuna ematea, nola ez. Emakumearen, landa eremuaren emakumearen sariaren ondotik, azkeneko sarira iritsi gara, urteetako ibilbidea sarira izuzen ere. Sari honek urte luzez, landa eremuan lan egiten duten pertsonen eta proiektuen ibilbidea aitortzen du. Askotan, eguneroko lan isillo horrek aldaketa handiak eragiten baititu komunitatean. Ikus dezagun, aurtengo ibilbideari saria nori eman zaio. Ibilbideari saria. Sari honek izaera berezia du. Landa ingurunearen alde egindako lanari eskertza egin nahi zaio aipamen honen bidez. Ibilbide oso bati dagokionez, Landaola sariaren 9. edizio honetako irabazlea Aldaba Zahar elkartea da. Aldaba Zahar ustiategia, urte luzez, Xabier Almandozen gidaritza izan duen elkartea da. Proiektua ez da ekoizpen utxera mugatu. Izan ere, ustiategi txiki baten bideragarritasuna, tokiko elikadura katearen sendotzea eta gizartean nekazariaren lana berriro ere balioan jartzea uztartu ditu. Horregatik, nekazaritza eredu aurrerakoiaren eta konprometituaren adibide argia izan da Tolosaldean. Intentsifikazio eredua nagusi zen garaian hasi zen Aldaba Zaharreko proiektua eta eskala txikiko, gertuko eta lurraldearekiko lotutako planteamendua jarri zuen erdigunean.
ustiategiak, gainera, nekazaritza ekintza ekonomikoa ez ezik, ekintza soziala eta politikoa ere badela erakutsi du. Ibilbidean zehar, landa ingurunearen biziraupena, elikadura burujabetza eta lurraren zaintza aldarrikatu baititu. Hori dela eta, gaur egun, normalizatuak dauden planteamendu askoren aintzindari isila izan da Aldaba Zahar elkartea. Urteetako ibilbidea Landaola saria Aldaba Zahar elkartea, zorionak Xabier Almandoz gonbidatu nahi dut saria jasotzera eta baita Landaolako lehendakaria den Eneko Maioz saria ematera. Zatoztela bada biok. Bueno, eguerdion, denoi, eta, bueno, ni jenden aurrean ez nago ohituta gaitzeite, ez dago. Sorpresa bat hartu genuen Tolomeditik autotua ginenean, sorpresa ere hartu dut orain autotua izateagatik, eta eskertzen dizuegu, neroi, benetan, horako errekonozimentua. Eta, bai, hasieratik Aldaban elkartean izan gehan kide guztiak, pues, hori aukeratu genuen. Gure zutabeak esan zian alde batetik lan mankomunatua izatea, bai sozio batzuk, bai laguntzaileek, bai bolondresak. Beste zutabe izan zen ekoizpen diversifikatua edo variatua, zeatik ikusten genuen, energiak sektore baten alde batean oinarritzen bada, angulagoa da, orduan ikusten genuen elkartuta posibila zala gaztagintza, ogigintza, barazkigintza gutxi goz, ediko soltuan gaude, eta ez dugu inberra horik izan. Beste zutabe izan da beti elaboratzea. Koste egiten da elaboratzea baita, baina, lan gehiago du, baina, etekin gehiago etatzen da. Gero baita ere, beti izan nahi dugu egon, sortzen zian konbezionetzeko egin dizunen artean hor egotea. Pues bai lurlan, bai mantarkorri, bakoitza bere gora berakin, baina hor izan geha. Eta sortzen zian estruktura komerzializatzeko daula, baita ere salmenta zuzena, kombinatuz, hori bilia. Beraz, nik ordezkatzen ditudan Aldaba Zaharretik pasadian personaengatik partetik eskerrik asko. Amaitu behar dugu aurtengo bizi bau, baina ez dut nahi oso urtira joaterik segituan argazkiak erako bai dugu eta. Eskerrik asko guztioi, honen bestez eman ditugu aurtengo sari guztiak, 9. edizioetako sari guztiak. Mila esker bertaratu zareten guztioi eta ez baino lehen zorionak hautagai guztiei, landa eremu bizia, iraunkorra eta etorkizunekoa egiten jarraitzeagatik. Datorren urtean, 10. edizioan berriro ere bat egingo dugu, eta ordura arte bada ongi izan.